karnabalata eta holan. Karnabalata zeriten zan? Tostadak. Tostadak. Hori bai, fotak aikatxineko fotak ekarritxe. Ene, afo, afo eminitxe. Fuentekadak nuen tostadak itxizenak. Bai. Bai, horre bai. Eta karnabalatan zelen ospatuten, zelen celebraten zen duen? Bueno, karnabalaka bai, hemen argolizko ama estudiantillok etorten ziren jantzitxe. Ba, hemen gukatzen, hemen esan egoten horretarako ba, amurrunik. Pasaten dana, erropareka, erropazar batzuk edo minitxea, noso nos batara batzuk horreino batera eta beste egiten egiten. Zeran zanaika txarrin putxikeka, hartutea, garrote moten ahi, ez da, nari mutilek eto lan da, baina. Baina, mutilek urte dauden. Mutilek, mutilek horretan.